Ze dokumentazioa edo duzue aipatu dituzun errekordatorio eta anistamiento horretatik? Bueno, daukagu batez be gordeta, bere erlojua, daukagu alistamentuko kartilla, gero daukagu eta bien eskela rekordatorio moduko hori, daukagu beste argazki bat, Mateo da bestakigun hortan bere lagune San Blasetan, eta 36an, Mateo Markoida eta San Blasetan atatako lako Donostiko... San Blasetan baina Donostia. San Blasetan baina Donostia, hori da. Lehenko ipitzen ziren alako kartelak. Eta, bueno, Mateon aman argazki bat, Mateon gero badukaguz nun agertzen diran gerrako argazkia Robert Kapanak, kirikino bataioia eta ataratakoak. Eta hor, nahi dugu ikusi, Mateo, beran dauz mesa bat hartzen, eta hor... Igual kamarari begira jartzen da. Bai, bueno, hemen ikusten da nola abadi mesa moten dau, da gudari danak atzien dauz, hau soiu inguruen eginda dago, eta hemen ikusten dugu Mateo izan aldan, ikusten badugu oso antza handia daukate. Eta gero daukagu, Arantzadi berak emandako DVD-ak, elkarrizketak, daukagu gure tia Feliziana indako elkarrizketa, nun kontatzen dauen, segunetan urten zan baserriki, zelan jantzik egon zan, behaltzen zituen kartak, eurek gero despasauen nola izan ziren Larrabetzu aldera junziela etxeko ganauekin eta etxe guztu barri zan zabien da etxe utzik geratu zan. Eta, bueno, ya zan historia gorra.